Talde bat aukeratu beharko gana nointxe bertan. Nik uste dut Emil and the Sniffers talde australiarra izango zala. Oin dela urte batzu deskubridu naban, eta deskubridu nabanetik, ez dakit, asko guzteatan, euren indarra, abestizetan, abeslari izan presentzia eszenarioen, ez da ino zuzenekoen ikusi, baina bai ikusi da zuren direktuak dituen, eta bai da piba guztetan talde bat. Disko bat aukeratzekotan izango zen Nakarren Loreta Laban euren lehenengo diskoa. Batez be, musika estiloa holan elektronika mota euregaz deskubridu naban apur bat, eta entzuna banetik piba guztiatan, eta bai uste dut euren letrak asko transmititzen da biela, niri bintzat asko transmititzen doztie, oso onak iruditzen jataz, eta hori, deskubridu nabanetik pilo bat entzun duten disko bada, así que hau aukeratuko naban. Kantua ez nekizen oso ondo zeren arabera aukeratu, eta pentsetan ibilinaz, eta egize da, inoz entzutiaz kantzauko ez mazen abestizik diela non hor gogorarazten doztien abestiak. Eta horregatik aukeratuko dut Gracias a la vida abestia, Mercedes Susana. Ze, nire aita gogorarazten dozte, oin dela urte batzuk hil zala, musikoa esan bebai, eta nire amagaz batera asko kantau daben abesti bada, eta, hori oso berezitzen niretako eta nire familian dak uste dut. Abesti asko edo esaldi asko identifikatuta sentiduna zena nire bizitzako momenturen baten edo dana dalakoa, baina bai uste dut, aproposa zala hemen esateko Silvio Rodríguezen La Maza abestia, egiten daben metaforangatik, musikak edo arteak orokorrien zelan balizu dauen instrumento gisa zeo zer adierazteko, ez? Eta hori, musika hutsan kontra zentzu baten. Eta estribilloak esaten da, qué cosa fuera la maza sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un instrumento sin mejores resplandores que lucecitas montadas para la escena. Barriro bere Emil and the Sniffers aipatuko dut, ze abeslari moduen Emi Taylor asko gustatzen jata, bere indarra, bere zelan mugitzen den eszenari zuen, pasada bat iruditzen jata. Eta, hemen inguruko non horra aipatzeagatik bebai eta gitarrista bat, nik uste dut esako nebala ez da hien taldeko Ander. Asko guzti eta zuzenekuen zelan mugitzen den, zelan joten daben, zelako presentzia dekon, eta bebai gitarra izelako soinu etaratzen dutzen, asko guztetin jata. Batez be streaming bidez entzuten dut gizien bat, Spotify, YouTube egitzi hau, eta, CD-ak bebai erabiltzen daz nahi kotxien batez behintxe bertan, ze txien ez deko CD reproduktorerik, baina bai egize da CD-ak iruditzatazela modu oso hon bat diskoak hasiatik bukaera entzuteko, beste bat modu baten ez da nahi egiten. Neri gehizen gaztetxitan jotia guztetan jata, ez dakit honan leku txikiak, familiarraua giro polita sortzen da, eta hori beste taldekideekin bebai sortzen den girua berezi zedala uste dut. Eta bai dekot oso rekuerdo ona, oingo pasadan azokan, jo ginen Orlandako gunean ipintzen den karpa horretan. Eta guretako eta taldekideendako oso berezi izen zen, ze hori inguruko lagundanak etorri ziren, eta hori oso emozionanti izen zen. Ikusle moduen be gaztetxitan kontzertuetara joetia asko gustatzen jata, pilo bat disfrutetan dut. Eta horretaz aparte bai aipatuko naban Gasteizko Jimmy Jazz, oso leku hona iruditu kontzertek ikusteko. Eta hemen Durangaldien beste lekuren bat aipatzeagatik bebai Amaraun Arte Fabrika esango naban, Abadiñon. Ez dakit, formato diferente baten egiten dabez kontzertuak, eta uste dut oso interesantia dela hori bebai. Pare bat kontzertu aipatuko daz, bat izen zen 2003 joan nintzen nire amagaz a los Campos Elíseos, Bilbon, pelota txingo talde argentinarra ikusten, eta oso emotibo izen zen eta oso berezizat. Eta apur bat diferente, oin dela gitxi abenduen joan nintzen ikusten Jimmy Jazzera Bad Nerves, eta Txersegaz eta Aficionados batera jo gala, eta kontzertu hori izen zen espektakulara, piloa guztietan, asko disfrutu nuen. Ez nahez oso ondo akorretan zein izen zen, baina seguru Durango kasokan izen zala, nera bezaruen, epoka horretan entzuten naban zeu zarri zengo zen, Vendetta edo lakon bat. Azkenengo diskua lortu dutena, ez denik erosio paetik bestie,
Baina izen zen Les Luris talde frantziarraren Mobesfoa diskoa. Oin dela gutxi jo ebien hemen Mainarin eta ezin izan nintzen joan, eta paririk ez dien. Eta nik nire dirua zerositako azkenengo diskoa izen da Mason talde berriztarraren 4-8-2-0